Arratsalde on, orain bai arazo teknikoak gaindituta, 2024ko urtarrilaren 24 dugun honetan, asteazkenez oraingoan, ezohiko bilkurarako deialdia luzatu da eta zinegotzi gehienak hemen gaudenez, baten bat ere lan kontuengatik bidean dela jakin dut, baina etortzeko asmoa adierazi du. Baina orduz pixkat berandutu bagera ere, hasteko udalbatzarekin hasteko asmoa dugu. Oraingo honetan eguneko aztergaiak ez ditugu berrestu behar aurretik onartutako eta zabaldutako aztergai berdina izango dugulako jorratuko duguna. 8 puntuko udalbatza dugu, baina 8 puntu hauekin aurretik, adierazi nolabait, azkeneko udalbatzan hitz egin zen gobernu edo agintaldi planari buruz, jadanik agintaldi plana aurkeztu da eta etxeetara bidali da, dokumentua bere osotasunean, eta baita zinegotzi guztioi edo utzi zaizue ale bat, mahai gainean, aztertu eta inolako iradokizunik egin nahi izan ezkero egiteko aukera izan dezazuen. Honela bada, ongi baderitzozue, alkatetzatik eratorritako lehenengo puntuarekin hasiko gara, eta lehenengo puntua, P S E-ek udal taldeak, taldearen bozeramaile titularrari eta ordezkoari buruz aurkeztutako idatziaren berri ematea da. Eta, normalean beste talde guztiok, legealdia hasitzearekin batera, izendatu genituen udal taldeetako ordezkariak, eta dakizuenez, PSE udal taldeko, zinegotzi batek, gaixotasuna zela eta beranduxeago hartu behar izan zuen, ordezkari kargua, eta kargu hartze horrekin batera, udal taldearen sartzea, eskatu beharra dagoenez, idatzia aurkeztu dute urtarrilaren 17an, ez banago oker, eta besterik gabe adieraztea, bozeramaile titularra Noemi Odriozola izango dela eta bozeramaile ordezkoa Josu Alvarez Jeregi izango dela, eta honen berri ematea dagokigu udalbatzari. Inolako galderarik? Ongi baderitzozue, bigarren puntura pasako gara, eta bigarren puntuan berri emate batzuez aparte, proposamen bat onartzeko ekarriko dugu. Honela, 2024, 71, 72 eta 73 alkate dekretuen berri emango dut. Jakin badakizuen bezala jada, Abotsanitz eta EH Bildu udal taldeek akordioa sinatu zuten, aurreko urteko abenduan, eta akordio horretatik batetik tokiko gobernu batzarreko kideak, osatu egiten dira Garoa izendapenarekin, 71garren dekretuak hori dio. Korporazioko alkate ordeen ere, hurrenkera aldatu egiten da, eta kasu honetan, bigarren alkate orde bezala izendatu dut Garoa Lekuona, eta horren, harira hirugarren alkate orde izango da Lupe Queiruga, laugarrena Josu Peña eta bosgarrena Ortzi Alonso, eta Estitxu Urtizberea eta nirekin batera gobernu taldea osatuko dugu. 72garren dekretuan hori azaltzen da, eta 73garren alkate dekretuan alkatetzak dituen eskumenetako batzuk, bigarren alkate ordeari, kasu honetan Garoari, esku ordetzen dizkiot, eta hori horrela euskara, ingurumena eta energia gaietan ditudan eskumenak, eta zehazten dira ze terminoetan, Garoa Lekuonari eskualdatzen dizkiot, eta horren berri ematen da 73garren dekretuan. Berri emate hauez gain, proposamen bat ere egin dut, eta proposamen honen arabera, bigarren alkate ordearen, edo, bai, alkate ordearen kargua dedikazio esklusiboarekin, ordaintzeko urteko, soldata edo ordainsaria, hobeto esanda, 53.876,25 eurokoa izatea proposatzen dut, eta alta ematea ere gizarte zerbitzuetan, elkarkidetzan eta funtzioei dagokionean, A azpitaldeari dagozkionen zenbatekoan, jasotzeko proposamena egiten dut. Baita bizi eta istripu aseguruetan, beste kideok bezala, batzea ere proposatzen dut. Proposamen hau bozkatu egin behar dugu eta bozkatu ostean ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratuko dela jakinarazten dut. Inolako galderarik edo zerbait esateko asmorik? Bai, arratsalde on denekei. Aurre. Igor, mila esker. Aroa, Zorrilla, bigarren alkate ordearentzat planteatzen den soldatari buruz ez dugu deus esaterik. Uztailen gobernu kide aurkeztu zen proposamenekin egin genuen bezala. Hala ere, udal gobernuak zer balio duen eta datu zehatz bat nola nabarmendu den aztertu nahi dugu. Gai honen buruz komunikazioan izkutatu, makillatu edo tranpa informatibo eginez. Eta botz anitzek egin zuen komunikazio bati buruz ari gera. Batez ere alkatearen eta lehen alkatearen soldatak aurrekoan baino baxuago direla. Datuak ziren, beraz, datu ez gea sartuko eztabaida horretan. Baina eztabaidagarria da gobernu honek hainbeste goraipatzen duen gardentasunarekin bi datu hori bakarrik aipatzea eta herritarrei ez jakinaraztea oraingo gobernu taldeak eta bere bi konfiantzazko karguak aurreko baino gastu handiagoa daukatela. Eta ez dugu baloratuko asko edo gutxi den bakoitzak bere burua baloratzea. Iruditzen zaigu, publikatu zena buruz, alkateak %20 jaitsi duela aurrekoarekin alderatuta, informazio hau manipulatzea dela eta ez dela dena kontatzen. Ez zaigu iruditzen gardena ariketa hau. Beraz, hau dena esanda, abstenituko gera. Mila esker. Eskerrik asko, Gonzalo. P S E-ren hitzartzerik, EH Bildu edo Garoa, zure aldetik zerbait esatekorik? Nahi duzun bezala. Nik bai hitzartzea galdera zen orain edo bozka ondoren, baina orain, hartuko dut, aukera baldin badago. Eta lehengo hitzak, eskerrak emateko baliatu nahi ditut. Eskerrak emateko, lehenik eta behin, Abotsanitz, herri batzarrari, hauteskundeak irabazterakoan, EH Bilduri egindako eskaintzarengatik. Eta eskerrak ere, aldaketaren bozka egin zuten herritar, horiei. Baina ezinbestean ere eskerrak eman behar diot azken udal hauteskundeetan, zein aurrekoetan ere, EH Bilduri bozka eman zioten guztioi. Koldo eta biok argi daukagu guk, gaur gauden tokian egoteko ezinbestean urte askotan herri honetan ezker independentistaren, soberanista, abertzalearen lekuko eta printzipioak argi mantendu dituzten komunitateari esker gaudela gu gaur hemen. Guk hamarkadatan egindako lan nekaezin horren lekuko hartu dugu, bakarrikan, bestelako baldintza batean. Baten batek dion bezala anomalia historiko batean, edo pazientzia estrategiko batean, deitu ahal diogu, edozein kasuan gaurko errealitatea bai da, EH Bildu Hondarribiko gobernukide badela. Beraz, eskerrik asko hau posible egin duzuten, guztioi. Era berean, bigarren ideia bat ekarri nahi dut, gaur, honera, eta hitz egiten hasiko den gai bati buruz, areto honetan ere, ezta? EH Bilduko bozeramailea naizelako, baina baita ere, aurretik, Jaizkibel konpainiako kidea. Eta azken aste hauetan, atzera begiratu dut hausnartzeko asmoz, orainan kokatzeko eta etorkizunari begiratzeko. Eta nahiko nuke konpartitu iraganeko pasarte bat, zuekin, memoria joan zaidalako 2008ko irailaren 8ra. Egun horretan, ni Jaizkibel konpainiako kapitaina nintzen, eta behin kale nagusian gora eta behera egin eta gero, aterki eta artetatik eta zainduko prentsaurrekoan, orduko E A Jko alkateari, Aitor Kerejetari, Eskatu nion ausardia eta lidergoa izan zezala herri honetan dugun gatazka genun, gatazka horriri erantzuteko. Urte guzti hauetan asko gara herri honetan beldurrak ez gaituela beldurtzen ikasi dugunak. Asko gara Jaizkibelen konpainiaren eskutik, feminismoaren eskutik ahaldundu garenak. Ahalduntze prozesu horretan udalak ez gaitu lagundu, lehengo udal horrek. Are gehiago, urte luze hauetan udala gobernatzen zuen EAJaren eskutik, herriko jaietan emakumeen parte hartzearen alde zegoen edonor pertsona edo kolektibo gutxietsia izan da eta ez kontutan hartua. Eta orain udalera aldaketa etorri da. Eta EH Bildu gobernukide egin da. Eta askok galdetu diate azkeneko egunetan. Eta orduan Garoa, eta orduan alardea, tokiko gobernuak alardearen auzia ausardiaz eta udalak dagokion lidergoarekin gestionatzeko erabakia hartu du. Hau da, 2008an Kerejetari Jaizkibel konpainiako kapitain bezala eskatzen nion hori, gaurko tokiko gobernuak bere egin du. Eta horregaitik, ni horregaitik EH Bildu gaur gaude hemen. Baina tokiko gobernuak ez du bakarrik alardearen gaia arduraz jokatzeko ardura hartu. Zoritxarrez, EAJak azkeneko urteetan egindako kudeaketa kaxkarraren ondorioz arazo pila bat pilatu zaizkigu gure herrian. Arazoak ditugu historikoak, atzo bertan Mendelun auzoan esaten zizkiguten bezala. Arazoa daukagu kiroldegiaren kudeaketarekin, etxebizitzaren arazoa daukagu, turismoa, udal langileen egoera, herrian lan egiteko aukera eskasak. Eta horregatikan, gobernukide bezala adierazi nahi dut EH Bilduk ere herrian ditugun gatazka eta arazoei irtenbide emateko konpromisoa hartzen dudala, hartzen dugula, eta Hondarribia hondarribitarrak bizitzeko herria izatea nahi dugula. Eta horregaitik, EH Bildutikan, bai herri mailan eta gauden maila politiko guztietan, izan batzar nagusietan, izan Gasteizen, izan Madrilen, izan Bruselasen, gure indarrak eta baliabideak jarriko ditugula Hondarribiaren alde. Eta bukatzeko hori, eskerrik asko, hau egin posible egin duzuten guztioi. Mila esker. Eskerrik asko, Garoa. Polemiketan ez naiz sartuko uste dudalako gatazkatsuan, egin nahi duten horien aurrean, gardentasuna izango da noski udaletxe honetan eta norberak egin ahalko ditu balorazioak, ez naiz ni gatazka horietan sartuko, eta gogoratu, hemen denok bagerela alderdi bateko ordezkari, baino tokatzen zaigun funtzio hauetan hemendik aurrerakoan herritarren ordezkari bezala arituko garela eta herritarren ordezkari bezala ausardiaz jokatzeko eta, aritzeko nahia, aintzat hartzen dugu. Zorte ona opa dizut, gurekin elkarlanean aritze horretan eta uste dut denen ekimenez eta ekarpenak egiteko gauden guztion artean, udaletxe honek, herritarren oniritzia izango duela eta espero dut, oniritzia izateaz aparte herritarrak ere harro sentitzea, egiten dugun lanketaz eta osatzen dugun herriaz, osatzen dugun komunitateaz beraz. Proposamena bozkatzea da, bigarren alkateordearen soldataren onarpena, beraz, bozketara pasako gara aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, beraz, gehiengoz onartua. Aurrera egin dezakegu, idazkari jauna, bai? Hirugarren puntura pasako gara, beraz, eta hirugarren puntuan idazkaritzatik bi aktaren onarpena, proposatzen digute, bata 2023ko ekainaren 17ko udalbatzako aktaren onarpena, eta beste alde batetik 2023ko ekainaren 28ko aktaren onarpena. Ez dakit zerbait esaterik baduzuten norbaitek. Josu, zurea da hitza. Bai, bakarrikan da, bueno, nik abstentzioa joko dutela, ni nintzen izan, ez baten da ez besten. Por lo tanto, ez dakit nik puedo dar fe de un acto que no he estado. Bueno, fe en el sentido de... Nire ustez guztiz ulergarria da, eta nik behintzat ulertzen dut. Beraz, aldeko bozkak, aurkakoak eta abstentzioak. Hirugarren puntua ere gehiengoz onartua. Laugarren puntura gizarte kohesiorako batzordetik datorren puntua da hau, eta bertan Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Hondarribiko Udalaren arteko hitzarmenaren luzapen gehigarria sinatzeko proposamena da. Etxez etxeko laguntza zerbitzuari finantzazioan laguntzeko puntua hain zuzen, hitzarmena hain zuzen. Josuri emango diot hitza, zinegotzi arduradun bezala. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, bai, Igorrek esan bezala, azkenean sinatua genuen hitzarmena 2023 urtea bukatzearekin batera iraungi egin da, eta diputazioak urte batzuk darama etxez etxeko laguntza zerbitzua finantziatzen laguntzen, eta aurten behintzat erabaki du, laguntza horrekin jarraitza. Ez dakigu ere noiz arte izango den, baino positibotzat ikusten dugu laguntza, egia da aurrekontuetan partida bat, onartzen dugula, baino batzordean pasa ziren datuak bezala, eta esan daiteke, 2022garren urtean adibidez diputazioaren finantziaketari esker, zerbitzu guztiaren 25%a kubritu ahal izan genuela, ez? Orduan uste dut garrantzizkoa dela luzapenari oniritzia ematea. Bai, etxez etxeko laguntzaz hitz egiten ari garela, aprobetxatu nahi dut esateko eta komentatu genuen moduan, 2024garren urte honetan esleipen berria egingo dugula, orduan ikusiko dugula, errekurtsoak baditugunez, diputaziotik laguntza jasoko dugunez, eta aurrekontutan onartua dagoenez, proposatu nizuen bezala, hausnarketa bat, irekitzen dugula, zaintza eredua ere, erdigunean jarriz, etxez etxeko laguntza zerbitzu egoki bat emateko. Eskerrik asko. Norbaitek zerbait esan asmo du? Ez, bozketara pasako dugu beraz, Foru Aldundia eta Hondarribiko Udalaren artean, etxez etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko, hitzarmen proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Hiri eta lurralde antolaketako batzordetik dator bosgarren puntua, eta honela dio, Uliazpi Fundazioko eraikineko obrak direla eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergaren 95%eko hobaria aplikatzeko interes orokorreko obra aitortzeko proposamena da. Eta Estitxuri batzordeko arduradun bezala emango diot hitza. Eskerrik asko Igor, arratsalde on guztioi. Igorrek aipatu duen bezala, kasu hontan Uliazpi Fundazioak eskatzen duen hobari bati buruz, da, puntu hau. Izan ere, obra txiki bat egiteko lizentzia eskatu zuten, eta baita ere, beraiek ulertzen zuten, obra honen xedea, interes bereziko obra bai, gizarte edo udal onurarako zela, eta beraz, indarrean daukagun, ordenantza fiskalak jasotzen du bere zortzigarren ataleko 18garren artikuluan, eta, beraiek justifikatzen dute, beraiek foru aldundiaren erakunde autonomo bat dirala, gizarte politiketako departamentuari atxikia, eta Gipuzkoan adimen urritasuna duten pertsonen eta haien familien bizi kalitatea garatzen laguntzen duten, zerbitzua eta laguntzak, ematen dituztela. Beraz, guk ere ulertzen dugu, izaera sozial hori, dutela, eta beraz, batzarrak duenez eskumena hobari hau onartzekoa, horixe da ekartzen duguna. Eskerrik asko. Galderarik badago gaiaren inguruan? Arratsaldeon. Ongi baderitzozue beraz, bozkatzera pasako gara. Aldeko bozkak, hobari hau aplikatzeko aldeko bozkak. Aho batez onartua. Jasota. Seigarren puntua proposamenen atarikoa da eta seigarren puntuak dio bake epailea eta ordezkatzea eta ordezkoa barkatu izendatzeko proposamena. Zentzu honetan aipatu beharra daukat, bake epailearen agintaldia amaitu zela eta lanpostu huts hori udal honek iragarri duela deialdi publiko betez betetzeko aukera. Deialdi publiko horretara 9 hautagai aurkeztu ziren eta gaur proposamen bat ekarriko dugu eta proposamen hori aurrera ateratzen baldin bada, Justizia Auzitegi Nagusiko Gobernu Salak izendatu beharko du 4 urtetarako gaur hemen egiten ditugun proposamenak. Titularra eta ordezkoa izendatu behar ditugulako. Beraz, 9 hautagai hauetatik, bere garaian, uda garaian hitz egin genuen, ezarri genituen bozeramaile batzordean irizpide batzuk zeintzuk ziren, saiakera egin genuen, uda ostean edo behintzat, proposamen hauek mahai gainean jartzeko eta, ezezkoak, jaso genituen hautagai batzuren aldetik eta beraz atzeratu egin da prozedura, baina uste dut, azkenean, ezarri genituen irizpide horietatik, hau da, alde batetik, generazio arteko, errelebo bat edo eman behar zela hitz egiten aritu ginen, lehenetsi nahi genuela emakumezko bat izatea ahal zela titularra, euskalduna izatea ere lehenetsiko genuela, hondarribitarra izatea, herriaren, testuingurua ezagutzen zuen pertsona izatea, eta horrela ahal bazen baita ere titularra eta ordezkoa neska eta mutila izatea ere hitz egiten aritu ginen. Eta, egiten dudan proposamena da Irati Elberdin Robles izendatzea, bake epaile titularra eta Urtzi Etxabe Arozena izendatzea, bake epailearen ordezkoa. Aipatu dudan bezala eta jakinda gurean hamarkada luzeetan lanean aritu den, funtzio hauetan lanean aritu den, pertsona edo, egindako ekarpena goraipatu nahi dut, baina gaur eguna da guk proposamena onartzekoa eta behin, Euskadiko Auzitegi Nagusiko, salak berresten duenean, egingo dugu titulartasunaren aldaketa hori eta espero dut, aukera izatea udalbatza honetan zinegotzi guztien artean, orain arte jardunean aritu den, bake epaileari bere lana eskertzeko aukera izatea eta errelebo hori irudikatzeko edo eskualdaketa hori irudikatzeko, ekitaldi bat egitea eta hori proposatuko dut, gaurko egunean baldin eta ados baldin bagaude. Norbaitek hitza hartzeko zerbait esatekorik? Beraz, ongi baderitzozue, bozketara pasako gara. Irati Elberdin Robles, bake epaile titular bezala eta Urtzi Etxabe Arozena, ordezko bezala izendatzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aurkakoak? Abstentzioak? Beraz, gehiengoz onartua. Jasota. Gobernu organoen kontrolari dagokionean, zazpigarren puntuan, 2023ko 3720 zenbaki duen dekretutik 3842 zenbaki arteko dekretura eta 2024ko lehenengo zenbakitik 140garren zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea datza. Ez dakit norbaitek galderarik baduen dekretu hauen inguruan. Berri emanda ulertuko dugu. Eta zortzigarren puntua erregu eta galderak. egitea proposatzen dut, eta honetan Alderdi Sozialistako kideek, helarazi zutenez atzo burututako bozeramaile batzordean, hiru galdera egiteko asmoa, beraiei emango diet hitza. Lehenbizi. Noemi, mesedez. Sí, gracias, arratsaldeon. Como intuíamos que el pleno iba a ser un poco corto, pues así hablamos de temas que creo que nos interesan a todos y que son proyectos de los que se está trabajando actualmente. Entonces, nosotros queríamos saber cómo iba, en qué fase estaba el proyecto del autobús urbano, el bar de Casino Zaharra, lo que es la licitación y demás que se espera, y por otro lado, las obras del local para la nueva ubicación de los servicios sociales en Muliate. Oso ongi, banaka erantzungo ditugu, ongi baderitzozu, eta lehenengo galderari Estitxuk erantzungo dio, bigarren galderari Josuk, eta hirugarrenari berriro Estitxuk. Beraz, Estitxu, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bai, autobus urbanoaren inguruan, bueno, esan, mahai tekniko bat eratuta dago, izan ere, espediente administratibo honetan, departamentu batek baino gehiago parte hartu behar du. Orduan, mahai teknikoa eratuta dago eta uste dut, noizbaiten, komentatu genuen bezala, azterketa ekonomikoari, iritzi genion, bueno, iritzi teknikoa zan, ez zela, egin behar bezain sakona edo ez zituela hainbat aldagai kontutan hartu, eta beraz, berriro ere azterketa ekonomiko hori egiteko, eskaria, egin dugu. Badakigu hainbat, proposamen ezberdin, helaraziko dizkigutela, frekuentzienak, ez, hor dago, koxka handiena, eta esan beharrean nago, aldundiak aurkeztu berri duen proiektuaren gabeziak ikusita, aste honetan ere eskatu diogula, ea nolabait aztertu dezaten ere, nolabait urbano honekin, paliatu dezakegun gabezi horien, bueno, edo ez dakit paliatu, amortiguatu edo nolabait, eragin dezakegun horretan. Oraindik ez dizkigute aurkeztu, alternatiba horiek, baina pentsatzen dut, ez dakit, hilabeteko epean edo izango ditugula eta zuekin partekatuko ditugu hauen egokitasuna aztertzeko. Bai, Josu? Bai. Taberna o kafetegiari dagokionez, bueno, ez da lehenengo aldia galdetzen duzutena, eta esan behar dugu pasa zaizuen dokumentuan eta gobernabilidade planean badagoela gure prioridade moduan, 77. Neurriaren barruan. Hemen daude 4 urteko neurriak, baina horrek ez du esan nahi 4 urte jarriko garela hortan. Elkartu gera, bai, kontrataziotik, elkartu gera gizarte zerbitzuko teknikariak, lehenbailehen, tramite hauekin hasteko. Paper gainean, paper txuri bat aurkitu genuen, eta behintzat gainean baldintza batzuk ipintzen, idazten hasia gara. Orain lehenengo prioridade moduan daukagu, gizarte zerbitzuen karterako babesgabetasun egoeran dauden adingabeei, harrera emateko zerbitzu ateratzea, eta hori, ja, ateratzeko dago, hori bukatuta tabernarekin jarriko gara lehenbailehen. Eta hirugarren galdera, Estitxuk, esan dugu berriro. Barkatu. Bai, gizarte zerbitzuak Muliatera eramateko obraren harira, bueno, esan proiektu basikoa aurkeztu zen, proiektu basiko horretan, nolabait, kontrastatu genuen, aurkezten zena, aurkezten zen horrek betetzen zituela hemendik egindako eskariak, eta baita ere aurkeztu zitzaigun aurrekontu bat, aurreikusten zena, baino, garestiagoa, aurreikusten zen, ez zala milioira iritsiko, eta orain aurkeztu digutena, milioi ia 400.000 eurotara igo da. Baina, bueno, jakinta prezioa, ez, material eraikuntzaren prezioak gora egin duela, onartu da ere, aurrekontu hori, orain exekuzio proiektua egiten ari dira, eta idazten ari direnekin, adostu du, bueno, adostu dugun, ahal balitz martxorako proiektuak egon beharko lukeela, izan ere, hainbatetan azaldu dugun bezala, gure asmoa da kreditu aldaketetan sartzea. Proiektua egiteko aurrekontua. Aurreko astean izandako bilera erredaktoreekin aipatzen digute plazoetan doazela eta baietz, beteko dutela martxoko muga hori. Beraz, momentuz horrela. Oso ongi erantzun da, jasota? Bai? Beste galderarik edo? Norbaitek? Bai, Bai, aurrera, Gonzalo. Bai, mila esker Igor. Duela bi udal bat, Garoak egin zuen galdera bat dekreto baten buruz. Uste dut 3672 izan daiteke, o 71, uste dut ziela, eta haren erantzuna, o galdera horren erantzuna, zai gaude, zen esan genuen guk ere nahi genuela erantzuna. Ba, momentu honetan ez daukat dekretua eskura, eskertuko nuke atzo elkartu ginenean gogoratu izan bazenit eta bertara ekartzeko dekretua aukera izango banu, ba, eskertuko nuke, baino orain memoriz, hori esan duzun bezala 3000 edo gaur egin dugun bezala gobernu organoen kontrolaren barruan urtean 3500 da piko dekretu dira eta guztiak ez ditut orain eskura, are gutxiago duela hilabete batzutakoa baldin bada. Udal batzan aipatzea nahi bada arazorik gabe, baino oraintxe bertan, ez daukat eskura dekretu hori eta ezin ditut azalpenak eman dekretuari buruz, ez dakidalako zertaz den, baino, hurrengorako gogoratu idazu mesedez udal batza guztiak egin aurretik burutzen dugun, bozeramaile batzordean eta ekarriko dugu dekretua eta dekretuaz hitz egingo dugu arazorik gabe. Barkatu zenbakitikan, 3571 esan dut, 3271. Eta ez da beharrezko udal batzan idatzi erantzun edo hurrengo hiri batzordean, nahikoa da. Oso ondo, jasota. Besterik bada? Beraz, urtarrileko udal batza ezohikotasuna egunagatik izendatu dugu, baina urtarrileko udal batza burututa enplazamendua luzatzen dizuet, otsailean burutuko dugun hurrengo udal batzara eta bitartean segi bizkor. Mila esker guztioi.